I think for my organization, the key competence would be like to establish maybe new platforms or to upgrade the older ones we are using, just, you know, to make more connection to the youth and also to draw some experience, some good experiences from other organizations about dealing with youth on a digital level. Gai honi buruz, gauza asko ari gara ikasten. Ematen digu aukera berritzeko gure praktika eta ikusteko nola adaptatu gaitezken egoera digitalen. Guri ematen digun aukera da ikustea nola ari diren lan egiten beste testuinguru batzuetan. Ba, esperientzia aberasgarria da, esan. Hola, herrialde ezberdinetako jendearekin elkartzea eta elkarren artean partekatzea gure lana zein dan eta nola bizi dugun bakoitza, ba, esperientzia aberasgarria. Mundu digitalaren inguruan ausmartzen eta beste lekutan eta zer egiten da entzuten aidea, eta ez dakit gure lanean ere erronka bada gaztetara pixka bat zabaltzea eta irekitzea eta mundu horretan gehiago barneratu hori izatea, eta orduan, bueno, beti ondo dator beste lekuetan eta zer egiten da ikustea, eta bueno, behintzat esperientzia aberasgarrik edo entzun ahal izatea, eta pixka bat, ba, bueno, nondik jo beharko genduken edo.